Hasi baino lehen, talde guztion artean adostutako adierazpen instituzional bat irakurriko dut. Euskal Herritik kanpo lan egiten duten zenbait aktorek difamazio eta boikot kanpainak pairatu dituzte azken asteotan. Tankera horretako gertaerak ez dira berriak eta badaude aurretik ere beste hainbat adibide. Aldiz, sare sozialen erabilerak indar berezia eman die, presio, difamazio eta gorroto kanpaina zehatzak bultzatu nahi dituzten pertsona zein kolektiboei. Horren aurrean, Legebiltzar honek erkidego honetatik kanpora bizi diren eta lan egiten duten euskal herritarrekiko ardura, aitortza eta esker onagatik bat kezka adierazten du euskal herritarrek, bereziki aktore eta artistek, modu askean euren lana garatzea oztopatzea bilatzen duten difamazio, presio eta boikot kanpainen aurrean. 2. Eskaera egiten du horrelakoak ez errepikatzeko eta norbanakoei zein erakunde publiko, pribatu eta komunikabide orori eskatzen die ez dezatela tankera honetako kanpainetan parte hartu ezta euren bozgorailu bihurtu. 3. Elkartasun osoa adierazten die kanpaina hauek pairatu dituzten aktore eta profesionalei euren beharretara jartzearekin batera. Eskaera 4. Eskaera egiten du adierazpen askatasuna errespetatu dadin eta inor ez dadin injustoki epaitua izan legearen barruan adierazpen askatasuna praktikan jarri izanagatik. Pertsona orok eskubidea du legearen barruan egiten diren ekimen politiko, kultural eta sozial orotan parte hartzeko. 5. Eskaera luzatu nahi dio Espainiako gizarteari zentzutasunez jokatu dezan eta ez dezan babestu inoren aurkako boikot kanpainarik bere jatorri, sexu, etnia, lanbide edo ideologiagatik. Eusko Legebiltzarra 2017ko ekainaren 21. Honen bestez,